Egunon. Bueno, ba, suenez, gure baldintza lehena izan zen eskatzea gobernuari eunda berrogetamar milioi sartzea e, e, batit bate aurrekontuetan e, ikerketa eta investigazioan, baita ere enplegu zaian eta bermatzeko eskubide sozial guztiak, ez? Hoiek izan ziren gure lehen baldintzak, sartu e, izan ziren e, eunda mar milioi hoiek, eta gero landu egin dugu beste hogeta mabos milioi e, zuzenketak hobetzeko e, aurrekontuak enpleguan nik uste dute, le, gure lehen erronka da enplegua sortzea eta enplegua bermatzea baita ere daukagun enpresanetan eta horretara doa gure esforzu nagusiena, baina baita ere unibertsitatera, eskuntzara, trilinguismora eta konsiliazioara eta larri e, laguntzetara. Ez, nik uste dute, oiek dira e, gure lehentasunak eta oiek dira baita ere iritarren e, lehentasunak eta horrezagaitik gaitik hortaz e, egindogu gure zuzenketak. Bainoski baldintza batzuk ipini ditugu, ez jasotzeko berriz ere pasadan eh, urtean e, eh, pasadana, ez? Eta da e, eh, bilerak eukitea e, eh, ba, ia ia eta baita ere desglosea hillero. eh? nola joaten den e, aurre aurrekontuen ejekuzioa. Jakiteko eta, eta nola baita, ba eh, bueno, ulertzeko eta kontrolatzeko beto ejekuzioa. Nik ez naiz e, ardatzen laguna eta ez naiz eh alde batera utzi ez dut alde batera utzi kritikoa izatenik, ez? E, zukalduzu zure ideiak euki, zure ideiak defendatu hortan gaude sozialistok baina aldi berean uste dod hitarrak e, e, behar batzuk e, dituztela eta behar horiei erantzuna eman behar diegula eta horrezagaitik e, sozialistok ipinini dugu gure lehen postuan hiritarren beharrak eta horrezagaitik ba e, bueno saiatu gara hobetzen aurrekontuak naiz eta aurrekontu hoiek ez izan geureak ez Geureak izango balira beste modukoak izango lirateke, baina bueno, e, uste dugu e, herria aurrera joan behar dela, ez? Eta horrez egaitik, no, horrez egaitik e, babestuko doguz e, aurrekontuak bai Bizkaian eta bai Euskadin. ez dauka zerrikusirik gauza e, bat bestearekin, ez? E, guk e, gogortu doguz e, zail batzuk, jaularitzaren zail batzuk, gurea, guretzat garrantzitsuak direnak. Ikerketa, innovazioa, uste dugu, ekonomiaren etorkizuna hortik etorti, etorri behar delako, eskuntza zaila guretzat funtzeskoa da, gure umeak euki behar dute hezkuntza oberena eta ingelesa beharrezkoa da gaur, gaur egungo munduan eta hortarako gure apostua sendoa da trilizgu, trilinguzmoaren aldera eta bestetik baita ere enplegua babestea, ez? Eta gainera oso ondo ezagutzen dugu Euskal, Euskadin dauden e, langabezian berrogeta bost urte baino gehiago daukatenak zein hainbeste hain zailtasunak dauzkatenak eh, enplegu bat eh, bilatzeko, aurkitzeko eta horrezegaitik sakondu dugu gure zuzenketen bidez arlo hortan, ez? Eh, gure asentoa ipintzen eh, hortan. Bai, gaude lantzen e, lurraldi historikoaren legearen erreforma bat, bai. Uste dugulako, e, hogeta mabos, turte pasadirela e, autogobernuaren e, esperientziarekin, eta ikus dezakegu orain, e, begira da batean, zein e, gauzak ondo funtzionatu direnak eta zein gauzak txarto funtzionatu direnak, ez? Eta hori hobetzeko e, ba, bueno, prestatzen ari gara e, lege e, lurraldi lege historikoaren legearen e, erreforma bat. Eta e, erramango dugu legebiltzarrera bai noski ez da bai datzera, bai. Ba, pozik nago. Uste dute eh, ondo funtzionatu dutela primariaren sistema, eh, jendea parte hartu du ba, euneko zabal batean, eta hori zen gure helburu nagusiena. Eta bestetik eh, berritu egin dira e, eh, autagai gehienak, ez? Batez be, iriburuetan eta foru aldundietarako, ez? Eta hori, bueno, e, eh, sintonian dago ejecutiboaren berrikuntzarekin, ez? Bueno, nik uste dut orain dik e, garai dagoela e, ez da eta negoziatzeko, ez? Baina bi alden, aldetik izan behar da negoziazioaren e, borondatea, ez? Eta baita ere jaurlaritzak e, udal gobernuak eta foru gobernuak borondatea aurkeztu beharko lukete, hori e, bai, e, ba besta, ez? Bueno, beti izan dugun helburua ez, guk guretzat e, udalak dira erakunde garrantzitsuena. E, batez be, iritarren oso gertu daudelako ez, eta guk beti egon gara udaletzetan, eta hor sozialistak egiten dugu gure benetako politikak, ez? Eta guri gustatzen zaigu hiritarrekin oso gertu egotea, oso e, entzutea euren kezkak, euren problemak eta erantzun eman, ez? Horrezegaitik ez dugu lertzen zergaitik e, aldugu alderdi berri honek. Ez da ausartzen e, udal hauteskundetara e, aurkezten, ez? E, uste dut e, beldur dela. Baina guretzat oso garrantzitsua da, eta hor izan behar da, non e, kokatuko dugu e, gure proposamen politiko eta ekonomiko guztiak, ez? Azteko aldaketa. Azk ez dugu erantzun behar, e, guk daukagu gure proposamenak eta gure trajektoria historikoa, ez? Guk gara eunda hogetamabost urteko alderdi bat, ez? Hemen Euskadin gara zaharrena, ez? Eta guk daukagu gure ideiak eta ideiak idatzitak daude e, konferentzi politiko batean eta ez dugu aldatzen autoezkunde batetik bestera, ez? Ikusi dugun moduan Podemos alderdiak egin duen moduan, ez? E, Goan zen Europako autozkundetara e, programa elektoral batekin eta orain bapatean aldatu du eta Euskalo zerekin joango den e, Espainiako hauteskunde orokorretara ez. Guk daukagu gure bidea gure ideia gure proposamenak eta egingo duguna da azaldu, e, Espainiako hiritarri guztiei eta gure kasuan hemen Euskadin hiritar guztiei zein den gure programa elektorala, orain gaude egiten e, gure hauteskunde programa, datorren foru eta udal hautezkunde entzat, eta hortan egongo gara, eta ez dugu inori begiratu behar. Ba, nik ez dut ikusten, Inolan, inondik inora olako koaliziorik, ez? Nik uste dut e, egin behar dena da, Eh, oposizio handia alderdi popularari, ez? Espainian eta gobernatzen duen eh, erkidego guztietan, ez? Ikusi. Bai, bai, noski. Ez da, ez, ez dut ikusten inondik inora. Gainera, ez da, izan, ez dut uste beharrezkoa denik olako koaliziorik eh, eukitea, edo eman behar Espainiari erantzun emateko, ez? Eh, nik uste dut eh, guk Aterako gara Irabastera eta espero dugu Irabastea datozen hauteskunde e, orokorrak Espainian eta bueno, hor e, emango dira akordioak noski alderdi dauden guztiekin e, kongresuan eta senaduan, ez? Bueno, ez, ez, ez dut ulertzen zerbaitik eh, jendea ez du ulertzen erreforma federala zertarako edo zer denez, oso da ez. Eh, Espainia eh, autonomia estadu bat da eta dauka disfuntzionamiento batzuk eta eh, disfuntzioiek hobetzeko eta... Eh, eta irtenbide bat bilatzeko, irtenbide naturala da federal eredutik hartzea mekanismoak, ez? Eta beharrezkoa da, baita ere, eta hori a, oso argi geratu da, azken bolada honetan, alderdi popularren gobernuarekin, blindatzea beharrezkoa dela e, eskubideak, eskumenak. Eskumenak blindatu behar dira. Eta hori, egiten da beti, estatu federal batean. Horretarako, federalizazioa bat egiten badugu Espainian, eh, eskumenak blindatuko ziren. Bestetik, ba, senadua, eta gainontzeko erkideo... Bueno, eskumen historikoak blindatuta daude, eta hoiek bai ez direla zanpatu Espainiako gobernuaren aldetik, hor dago kontzertu ekonomikoa, egia da, Eh, desakordio bat dagoela eh, kupoaren deskontuarekin, baina Espainiako gobernuak hortan ezin da sartu. Eh? Hor, dago, hor dago disposizio adizional bat konstituzio espainolan, eta hortaz ez da ezer jaso, baina eh, nik hitz eh, egiten dudanean eh, blindatzea eskumenak, esaten dut eh, osasuna, eskuntza, eta hainbat eta hainbat eskumen e, afektatzen direnak e, zuzen zuzenean gure euskal hiritarren bizitzeta eguneroko bizitzara eh? orduan horrekin e, blindatzen dozu eskumen guztiak Ze, argi geratzen dira, zeintzuk dira estaduaren eskumenak eta zeintzuk dira arkidegoen eskumenak. Eta bestetik baita ere, senadoa bihurtu behar da e, kamara lurraldeko kamara batean, ez? Eta hortaz, hor, horrekin baita ere, blindatu eta defendatu dezakezu eskumen, erkidegoen eskumenak. Eta baita ere justizia ba, e, moldatzen dozu e, lurralde egituretara, ez? orain ez dagoena moldatuta eta beharrezkoa dela baita ere. Hainbat eta hainbat gauza pendiente daude, bai. Nik ere eskatu nuen nire garaian e, justizia zailburu bezala eta bueno, eskatu eskatu behar da, bai? E, Estatutuan dago eta baina ak, hori da ez bakarrik geratzea e, pankarta batean eskatzen baizik eta Poitiboki bilerak egiten eta negoziazioa egiten Espainiako gobernuarekin espetxe politika e, transferituko ez transferitzeko. Nire garaian hori e, zen es, posible izan eta egin nuen e, baitzarmen batzuk, e, Barne ministerioarekin eta espetxe politikaren arlo garrantzitsuak orain kudeatzen dira euskadin nire gestioei esker, Bueno, ez, nik e, orain gaur egungo posizioa berdin jarraitzen du izaten, ez? Eta EH Bilduk e, testu berri bat edo proposamen berri bat egiten badu, ba ikusiko dugu zer agertzen den testu horretan, ez? E, irakurriko dugu interes eta astertuko dugu. Agur, zuri.